antxeten ari garela? Ez, mesedez. Aizue, ni oso serioa naiz. Nirri badakizue, kaiku hutsa, txiribiton babarrun jalea, eta hemen gara, denok hirurok zuen aurrean. Bai ez, etorri garela guztiak. Bai ez. Ez, hemen... Aizamirri, oso isilikago, ez aldek ezer esan behar? Txiribiton, zerbait arraroa gertatzen ari da hemen. Ea, ikerketa bat egin behar dugu. Azkoitiako adiskideek arrazoia dute. Mirri kaskajori bidean galdu zaigu. Bai, ernegatuta egongo da, baina... Badakit zer egingo dugun, lagunak. Begira, nik esandakoan, denoko zenki, indartsu, deituko diogun Mirriri. Ea, 1, 2 eta 3! Mirri! Altuxeago ametxidin. Ea ba. Ez duizue baskaldu ala, osenago. Mir! Hopelas, biguña txareta gero, Osenago oraindik! Mirri! Kaixo, karapaixo! Zorionekoak zuek, azkenean iritsi baita! Mirri, superkalifragilistiko espiolidiozoa! Kantu eder bat eskainiko dizuet, esklusiban. Izek, txikito, oso okerrezpanago, talde honetan kantuak 3 batera kantatzen ditugu. Gezurra! Txiribiton mutua duk! Txiribiton mutua duk, bai. Ni babolio xamarra agian. Ikaiku profesionala. Eta esan, aspalditik, 3 adiskideak. Eta adiskide onak eta kitxo! Txirita, mirrita, txiriton. Sagarra manzana, ikatza karbon. Mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, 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 txiribitero. Xanti, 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 txiribiton. Txingonak zue txirri, jakin zuta hon. Besteak mirri eta txiribiton. Xanti, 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 txiribitero. Xanti, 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 txiribiton. Txingonak zuzazue nire izena. Mirri da munduko guapoena. Xanti, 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 txiribitero. Xanti, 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 txiribiton. Tximpon. Hau dugu gure txiribiton. Xanti, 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 txiribitero. Xanti, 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 txiribiton. Tximpon. Txirita, mirrita, txiriton. Sagarra manzana, ikatza karbon. Mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, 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 txiribitero. Xanti, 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 txiribiton. Xanti, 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 txiribitero. Xanti, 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 txiribiton. Tximpon.
irundarrak, euskaldun zintzoak, ni naiz zuen agintari berria, zuen enperadorea. Ezagutzen al nauzue? Bai, nola dut bada izena? Ez. Julius Txirrius Cesar naiz ni. Erroma eta Europako enperadorea ala Jupiter. Zer, agintari itxura aldaukat, Tera! Eta nire lehenengo erabaki garrantzitsua hartu dut. Entzun denok. Gaur eta hemen, lehiaketa itzela antolatuko dut, zuen guztion gozamenerako. Berehala jakingo dugu, norden Erromako hiritarrik astakilo eta galtzaundiena. Eta behin hori deskubritu eta gero, lehoietara botako dut arlote hori. Sinatuta, Julius Txirrius Cesar. Hau da, Neroni. Zer, ideia ona iruditzen? Momentuz, oraingoz, bi hiritar prestu ditugu parte hartzaile. Sarbedi beraz lehena, Mirrius Artaburuk Samaseigarrena. Markatu baina nahaztu egin aize, Artaburuz hori ireleen guzuren bat izango duke, ni mirristeriz naiz, eta herrian denek esaten didate, super mirristeriz! Mirristeriz? Kaiku itxura horrekin, segituan pasako aiz lehoietara, baina tira. Auskalo, bigarren lehiakideari sarrera emango diogu. Etorbedi, Txiribitonius Morroscus Absolutus. Zer, ikere izena aldatu duk? Txiribitonix. Patetikoa. Aitzak, behar bada, hilekingo duk zerbait honetaz. Entzun diegu, erromatarren enperadore txatxu hori hemen inguruan dabilela. Ni naiz emperadorea, Julius Txirrius Cesar, Sumus Imperator. Eta zuek biok ala Jupiter, belaunika zaitezete nire aurrean. Mirriteriz eta Txiribitonix? Ez dituk inoren aurrean makurtzen, eta gutxiago kapela galtzen duen baten aurrean. Tira, tarteka salbuespen txiki bat egin liteke. Makurtu egingo nauke. Haxe kalzoncillo imperialak! Eta hik mozoloalena zeri egiten diok barre. Ez diat ire bizkar gainean galiarren menir karakteristiko hori ikusten. Menirra! Hortxe daukak ire buru gainean, menir maite eta badinkatua. Termino aski da. Ni naiz hemen agintzen duena eta lehiaketa egitea pentsatu dut. Mira! Fenomeno, sorioneko bai. Guri jolazien eitzea izugarri gusten zaigu, Zer egin behar dugu?
kultura eta zibilizazio ospetsunei buruzko zuen jakutiria, sapientzia erakutsi beharko didaztue. Dena, saio, ea, baldak iso izate baterako, non jaio zen Kleopatra. Goba saio, apata monasterion! Beste galdera sakoneko bat, ea, baldak isue zer den hau? Antzinako anestesia noski! Zaudete isilik, lehiak eta astera doata. Eta entzun ondo, bigaliar hartaburuak. Zuek huts egiten duzuen bakoitzean, alea jakta est. Zuen ganako neurri zorrotzak hartuko ditut. Ados altzaudete? Ados. Hasiko algara orduan? Hasi, nahi duanean. Lehenengo galdera. Zer da ordu zuen hori? Hori? Zera? Basekiet. Hau duk, Txinako mandarinen txanoa. Bai. Deus ez dakizue hartaburu alenak. Hori ez da ez, txanoa. Ezetz, orain ikusiko dugun norduen arrazoia. Txiribitonix, jantzi txanoa. Baborio tontolapiko. Baina, erromatar bau hau jantzi bihatxau, ni adizkidean hau niri ez. Tira, ez adik kejatu, mirristerix. Hori txantxetako piramidea da. Egiptoko magnum piramidis hoietako bat ekarri izan bagenu. Haiek bai, benetako piramideak. Kontu zurekin, Aserratzen garenean izugarria gaituk, Batez ere, edabe magikoa edaten badugu, Badakizu ezen den gure edabe magikoa? Gaiztan bera euskal jogurra. Galdetu jaizkibeleko basurdei, Nolako haguean, nolako beldurra duten golfa egitera joaten garenean, Zuek zarete Euskal Herriko bi basurderik inuzentenak. Beraz, Julius Josepus, noiz egingo duzu urrengo galdera? Hau da urrengo galdera. Ea. Hemen aurrean duzuen, hau da Erromako imperioa. Hau da nire imperioa. Sumus imperator. Jakingo alduzue akaso mugak nondik nora dauden asmatzen zuek dio, kartaburuok? Nondik nora, hasi, esote baterako, hasi... Mentxe, hasten du, nire imperioa. Bai, eta bukatu? Bukatu, bueno, dena ezin asmatu zeakia nik, ez? Txiribitonizek erabaki esela, ean nun bukatzen den. Hortxe bukatzen du, Hortxe bukatzen du. Txoropito alena, txikituko zaituzte! Erridikulua egiten utzi nauzue, mirristenix eta txiribitonix! Orain ikusiko duzue, zer den ona! Azken galdera! Aldakizue zer den hau? Egia esan da, jopenaz, txiribitonix, erromatara hau esaude burutekin da, bera nolako traste itxusio asmatu duten, hau izango duk, nola dau? Hoxe, katakumba! Katapulta da! Antzerako parezio. Eta jakingo duzue behin zertarako balio duen, ez da? Esan da ez. Eta gaixo bat esango diat, pitorik ez zaiguk inporta. Nik erakutsiko dizuet bada zertarako balio duen mirristerix eta txiribitonik. Jartzaitezte katapultaren parean. Bai! Amen.
Hortxe eta hor. Eta orain atzea xeago, txiribitonix. Orain ikusiko duzue, Katapuntis. zertarako balio duten. Guau! Nik etxeo grasirik eusen? Beraz, lehiaketa galdu duzue. Lehoietara zuek dio. Itxoin pixka bat, Txirrius Josef Marius. Itxoin pixka bat, geuk ere tarteka izaten ditiagu bada azmazioak, galiarren azmazioak, eta erakutsi nahi diagu olako. Bai, zuen jakituria ezagutzeko irrikitan nago ba. Bai, begira zein kontu ederra. Honi deitzen diogu harriko eskordutxa. Probatu nahi bali moduko sorraxa duk. Sartu eta sokatik tira besterik ez. Hori besterik ez. Tira. Nik esan dakoan, Hemen ondoan nago. Espezial. Bat, bi eta hiru. Tira gehiago, tira gehiago. Abe, Cesar! Gaskarrekus politus! Erridikuluan jarri duzue enperadorea. Kokodriloetara botako zaituzten niloko kokodriloetara. Irri eta txiribitoan irridikuluan jarri nauzue eta txirrituko zaituzten Gaskargarriarenak. Ikusiko duzue, txirrituak! Zareten? Kantatu horretik ariketak enbiarezkiago, pixkat. Marilanera pokatera, Marilanera pokatera. Horain prest orduan? Pixkat ariketak enbiarezkiago. Marilanera pokatera, Marilanera pokatera. Mirri eta txiribitoan egingo aldugu zirta lazart. Xirxat! Bainoski, biba Xirxat! Zirzar, notizia Dakar. Xirxat, soinu eta xalapar. Zirzar, neguzia, berde jarri dela bar. Itxuak ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotza korrika berria zabaltzen. Dua deia darka jendeari esaten, borra ere tartean, guztiak entzuten. Ai, mutila, hori zurroka ikar. Zirzar, notizia Dakar. Xirxat, soinu eta xalapar. Zirzar, neguzia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan. Pilotariak beltz ez da sorginak elixan. Apaizak eta moja pozikarri jasotzan, da monargikoak, erborika gora! Ai, mutila, hori dugu gaita. Zirzar, notizia Dakar. Xirxat, soinu eta xalapar. Zirzar, neguzkia, berde jarri dela bar. Jopela, sartzen ari nahi, negatuta neok, kantain eta negatuta neok. Oera, ez Lokurusko bat egitera. Oraindik gauza pilo bat kontatu behar diegu gure launei. Zer kontatu behar digun? Adibidez, dire bideo joku zaretasun hori, Hori, bixatu aixela. Altza, Felipe. Altza, Felipe! Mirri, hola, ez dela. Altza, Felipe, baizi. Altza, Felipe! Kulpa osoa txiribito nahi nadu. Lerdo aurpedia gartzen dik eta horrela izindia kontzentratu. Ez da, harritzekoa, txibiton aspertzea. Iren saioak ikusita entzunaz. Zer, noiz bukatuko dugun? Ez dakit.
Txiribiton, baina, iritzat, erregali bat dira, begira. Ez dakit zer dan, Kanariasetik ikarri zidaten. Eta xeratik txiribitonentzat erregalia eta ez niretzat, Txiribiton delako aspertzen dena, eta berriz aspergarria. Bideojokua da! Truke egingo diegu. Txiribitonek kanta esala eta ni arituko nago bideojokoarekin. Ondo da, orduan, izango izenetik aurrera mutu, eta txiribiton berriz kantari. Utzi, gainera bideojokoak zestia gustatzen. Eseritaz gaitezen berriro. Ja. Altza, Felipe. Altza, Felipe! Irri orain txiribitonen aitzekirik ez daukak, Urduri jartzen opere ñaka horrekin, ñaka. Tira. Zego iso pargarriak egiten dituen Martxelino honek txiribiton. Ikusi nahi alduk. Mira. Txiribiton. Acabo. Mirri, txiribiton, gozaltzera! Goxaltzera, potolo! Ta izte, txiribiton. Hau, ez dago ulertzerik. Ni jango dio bere goxaria. Txiribiton! Iri neskatilak nola gustatzen zaizkik? Ile horiak ala beltxaranak? Operaz. Eza txiribiton, badaki gauza bat. Hausoko neska berri bat etorri du. Txe guapa den espezial. Ega ligatzen dudan. Berarekin zita indiat. Maniak. Bere besientorriko nauk, Xentos. Hauxe da, gure etxea. Kaixo, txiribiton. Ai, txiribiton. Zer modu zara? Eta nixe. Zu ikusi zaitu. Baina, txiribiton. Gero arte. Txiribiton, gero artea. Ederra baiaskoa, Mirri? Bai, lastima bukatu xena. Txiribiton! Mirri trukatu egin diplatera? Txiribiton, afaldu gabe ezin duko era joan. Tira, hartzak janaria, jantzak janaria eta guztak bideojokoa. Txiribiton, jantza bideojokoa, eta ni jango diat oiazkoa. Mirri. Tira. Mirri, txiribetorekin hitz egin beharra zego. Badirudi beste mundu batean bizi dela. Ni basekia zer egin beharren. Maila handi bat hartu eta bideojoko hori txikitu. Berarekin hitz egin beharra dugu, konturatu da zen egoera larrian dagoen. Hitz egin. Txirri diplomatikoa. Ez duk etxer konponduko. Ni konpondu beharko diat. Baina txiribiton, ez adiz konturatzen nire
bideo jokuzaletasun horrekin giro erabat lardaskatzen ari aizela. Nolako berria dakarren egunkaria gaur. Isugarria, isugarria. Bideo jokuak burua lertzen omen diate. Txiribiton, bideo jokuek burua lertzen omen ditek. Hori ez da egia, hori ez da egia. Egia da, ona hundirik ez dutela egiten, hori bai. Eta zergatik ez da egia hori? Nik hori ikusi arte bintzat ez dudalako sinistuko. Ez? Orain sinistuko duk. Txiribiton, botazak traste hori! Altza, Felipe. Altza, Felipe. Txiribiton! Ara, gaurtik aurrera ez eizen saiotan nospertuko. Ireta soluzioa pentsatu diat. Zuzendaria izango aiz. Zuzendaria? Baina kantatzen etzekik eta, mesedez? Kantatzen etzeki, baina ikeizki egindakoak zuzentzen bai. Ja. Altza, Felipe. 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 Badaki zer kantatuko dizuedan, kanta benetan polit bat, bakearen uso. Jar zituzte, jar zituzte. Bakearen usoa, oi uso ez dia, egan ezkorrizazu lur zabal guztia. Kontsola gerlapean dagoen jendea, hilen aurraita eta amak eta emaztea. Kolpatua errestan da bilen tristea, preson erdoa gabe hilik den bizia. Rozu edenen jende gaixoa, ez behar gaudetzari, baina bai izarrei, bakea dela zuei. Bakearen usoa jarraibideari, zure lili ez dia eskaini zorori. Mintza zaitez ezinik dagoen heriari, bihotza bero zaiozu zaharroztuari. Esperantza emaiozu kezkan den amari, bere latzak entzaiozu hinen ez dilari. Rozu jende gaixoa, ez behar gaudentzari, baina bai izarrei, bakea dela zuei. Bakearen usoa hemen zaitez geldi, lurrauda sakratua deitzen da Euskadi. Zorte txar batez joan gara aspalditik, denak anaiak eta bizibila berdi.
gerlada pasatua maizture gainetik, Euskaldunen usoa otoi mintza beti. Errozueten oi Euskalduna, ez behar gau bertzari, baina bai izarrei, bateak dela Zer Mirri eta Txiribiton, gogoko aldu zuen miarritze? Oi, oso polita duke, Postal bat bializio bat Amona Martzelonari, inbidia pasarazteko. Ondo bazkaldu duk, Txiribiton! Beraz, Biarritz bizitzeko leku ezin hobea da, ez da? Noski, niretzat batez ere, Mirritze! Leningrado bezala, baina nire horrez. Badakit, Mirri eta Txiribiton, badakit. Ara, inguru honetan, baserri bat erosiko dugu. Gure Felipe trena, ukuiluan gordeko dugu, eta Maitan eta Pepitxo, ez dakit, porruak landatzen jarriko ditugu. Eta nik zer egingo dut bat, turisma? Astoen kaka biltzen jarriko hau. Ik behiak zainduko dituk, Txiribiton, hori da. No. Ez, inondik ere, basapizte honek, afaltzeko behi guztiak jango ditik, adar eta guztiz. Ia, jartzak Txiribiton astokak abiltzen, eta nik gobernatuko ditiat behiak, Opera, Txiribiton. Tira, begira, baserria txirrirentzat, eta guk etxe dotorea erasiko diagu. Horixe, eta oskailua handi bat erasiko dugu, eta dena xerria dagizbeteko diagu, eta xerrarik onenak iretzat. Xerri, xerra, xurrok, xirrek, aspergarria. Aspergarria gaiok? Bai ezaiz bainatuko gure etxe berriaren igerilekuan. Bostaxola, igeri egin nahi dudan bakoitzean, Miarritzeko hondartzara joango naiz, dakitxo? Ederra ongo baiz ba, turista guztien aurrean, baino jantzi La Rosa horrekin barregarri. Ara, Mirri eta Txiribiton, badakizue gauza bat? Gora baserria! Altza kalekumeak, trulalai, trulalai, trulalai. Altza kalekumeak, trulalai, trulalai. Baina, ze demontu... Basurdearenak, ze arraio egin didazue zue biau niri! Txerri, gora boz izarretako hotelak! Baserriak, baserritarrentzat! Baserriak, baserritarrentzat! Lasai, mademoiselle, tira, guztiok egiten ditugu hankasartzeak. Gezurra, Mirri eta Txiribiton ez dira inoiz erratzen, Tira, Txiribiton batzuetan bai, baina Mirri inoiz ere, nahi eta erez.
Laguntzeko auzapeza nauzue, eta hemengo biztan lehen izenean, opari linuragarria ekarri dizuet. Ez potolo ez, hori baina politagoa da. Gauza bat, begira, hirukote honetako buruzagia ni naiz, eta beraz, nek jasoko dut oparia hiruron izenean, mister. Txoriflauten buruzagia izi. Kontxo, horixe. Bizileko bilari zareten ez, ni agitzeko tokirik edarrena euskalniko dizuet. Baserriren bat apika? Ez da baserria. Orduan, jauregia zeur. Antzerako zerbait, bai. Hemen duzue, kakazulo gaztelu mitikora sartzeko giltza! Eta orain, makortu mesedez, ongi etorri beroa eman nahi dizuet eta... Ze hori? Eta ongi bili gaztelu berrian. Aizue. Auzapez xelebrea duzue zuek miarritzen, Azen olako kokotekoak ematen dituen. Eta usaia? Hori emakume zikin osoa, Ustel usaia zian, Ara, nik orain Mirri eta Txiribiton duda handi bat dut. Eta zuek ere entzun. Jauregi gaztelu horretara joan behar dugu, bai ala ez. Bai, gizona, oparia duketa! Ez. Bai! Ez. Bai eta bai! Ez eta ez. Bai! Begira, zaudete, gauza bat egingo dugu. Erabaki hartuko dugu, bai ala ez, baina kantuz. Eta zue guztiok lagunduko gaituzue. Bera, Hoxe. Jauregi horretara ez joatea onena dela pentsatzen duzuenok, nirekin batera esango duzue. Ez! Ados? Eta beste guztiok esan behar duzue, bai, eta baietz, baietz. Alegia, bai edo ez. Bai, esan baietz lasai, jauregian biziguk besterik ez dugu nahi. Ez, eta inola ere ez, etxe txiki batean bizitzen baita errez. Bai, esan baietz lasai, jauregian biziguk besterik ez dugu nahi. Ez, eta inola ere ez, etxe txiki batean bizitzen baita errez. Bai, abestu dugu bai ez, baina oraindik ez dugu erabaki bai ala ez. Tira, ez haok arazorik. Gaztelurako bidean erabakiko diago! Bai! Ez! Bai! Ez! Ariato. Jata! Eza! Zein da munduko karatekarik onena? Esan beldur barik, ni neukak uzai! Jata!
Asa! Gaur bai, gaur, betirako jubilatuko ditut hiru payaso horiek. Ariato, ariato intxorta, ariato, kantzai, ata, Segi putin egiten, txirbiton! Hau, putin egitea komenigarria da osasunarentzat. Osasunari golak sartzea komeni saiok, Galdetu bestela El Basko Agirreri. Baina golak sartzeko oso ondo etortzen da korrika ondo egitea ere. Ai, bala. Non sartu zarete zitalalenak? Zer? Ze? Zuei niri adarra jotzeko asmotan etorri zarete, ez da? Atzean daude ziur? Kanteak! Inusentea! Mirri eta txirbiton. Kirola egitea gauza benetan sanoa da, bizitza sanoa eudikitzeko. Nik adibidez, beti da nik egin dut kirol asko, eta horregatik nago sano. Eta hainbat domina irabazia ditut gainera. Txirri, begira, barkatu baina, txiritonek arrazoidik. Gu ez gaituk fotin egiteko jaio, Ez txibito eta ni ere ez, Eta gainera, ni adarra jotzeko sortua bai naiz. Eta dominak ez zaizkiu importa. Horrela jarratzen baduk, askar batean, kokoloen superkopa irabaziko du. Ui, egia, txiribiton. Gu nahiago diagu, fotina baino gehiago, lotina! Ariato! Hori, eta ire familia guztia, por si acaso! Mirri mesedez! Persona dizkide hau japoidarra duk. Eta japoniarren hizkuntzan ariatok kaixo esan nahi du, kaixo. Japoniarra! Orduan, errealeko Lin Shantzuren lengusua izango duk, Li Chanzu korearra duk motel! Japoniarra edo korearra, igual duk, paisanoa dituk eta? Ni kakuka zuei lagundu. Kakuka gimnasio derra. Ariato. Sayonara, kakuka, sayonara. Tira, Mirri eta txirbiton, orduan, futin egin nahi ez duzuenez, gimnasioan egin beharko duzu izerritan, Kakukak makina asko, zuek makina aukeratu. Ariato. Nikau! Kakuka zurekin, kakuka palanka. Ariato. Ariato. Palanka bat,
Ariato. Palanca. Bi. Ariato. Palanca. Hiru. Ariato kakusai. Ia nola ateratzen zaren orain hortik txirria! Tximalu zein txortako nazkantea! Bai! Eta gora kakusai! Ia bat! Hementxe amaitu da Inozoren karrera, zaunara! Termostatoa igo, 50 gradu, eta urtu egingo da. Ariato intxorta, ariato kakusai! Iso! Ari... Ato! Ia! Ariato, mirri turulato! Hari! Ato! Ia! Ato! Kakuka atontato! Ia! Ua! Jalisco no te rajes! Gopelaz, kakuka hau japoniarra izango da, baina indiak bezala hitz egiten du, Kaka esarra, tripa utzi dit, nire Isabel gizara joa. Kakukak, zu zendatu. Kakukak, sauna polita, zu sauna barrura. Ariato. Termostatoa igo, 1 gradu, eta urtu egingo dira, evaporatu! Ariato intxorta, ariato kakusai! Ja! Begira nola dagoen tonto potoloa. Aingerutxo bat ematen du, baina nik badakit nola utziko dudan jokoz kanpo gorila hau. Edari isotoniko pozoinduarekin. Txiribiton, miraria da, gurendik bizirik egotea. Segunetan orentzako, miraria baino gehiago desgrazia galanta izango du. Ariato. Hau edaten duenean, txiribiton geratuko da desgraziato. Ahí bada, nun dago txiribiton? Nun dago tonto potoloa? Baina, nork utzi du saunako atea zabalik? Zein izan da astakirtena? Ez dakizue, beroa galtzen dala eta horrela eziko ditute gozi inusente hauek. Nun daude? Txirri, berri. Ariato! Kakusai eskatxuflato! Ariato! Kakusai eskatxuflato! Ariato! Kakusai eskatxuflato!
Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxuriltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxuriltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Joandakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ezagutuko dugu Napoleon. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Lain ortean, urgainean, gerora eta orainera zorionean. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Zoragarria. Zoragarria. Genio bat naiz. Genio bat. Irrikitan nago, Ixiar Mirrita Txiribitoni hau erakusteko. Ez dakizue nork eskatu didan gainea kuadro hau egiteko. Txirri! Zaude pixka batez. Pasatzeko baimenik? Baina itxibegiak, Ixiar, itxibegiak eta zatoz. Jarri hemen. Ez begiak zabaldu. Nik esan arte ez zabaldu. Ea, 1, 2, eta 3 zabaldu. Zer iruditzen? Wow, Txirri, benetan ona da, Zoragarria da? Ez dakit pixkato beagotu dezakedan oraindik, Sekulako lana egin duzu. Bai. Asmatu duzu, barneko indarra oso ongi adierazi duzu, Bai. Sentitzen duzuna hortxe dago. Ba, gure barruan sentitzen duguna, ez da hora saltzen, Zer sentitzen duzu bazuek? Gozea, Txirri, askaria prestatu behar diagu, merienda. Ez daukat horretarako, kontoietarako astirik ez daukat. Entzun ondo, sorpresa badaukat guztiontzat. Badakizu ezagutzen duzue denok Guggenheim Museoa, ez da? Baina eski... Bai, begira, Guggenheim Museoan zintzilik jartzeko, kuadro bat eskatu didate, eta nik hau prestatu diet. Ez alda zirraragarria, Mirrita Txiribiton, Ixiar? Oso. Zer esan nahi duen? Entzun ondo. Begira, gure metropoliak hiperrevoluzionatzen ari dira. Eta makinak sentimentuen fundamentu hiperbolikoaren gainetik jartzen ari dira. Hori da. Eta hori importante alda? Mirri, ez zaite petrala izan. Nezu hori oso sakona da. Niri zirrara sortzen dit. Unkitxuta nago. Bagu goxetuta. Mirrita Txiribiton, lasai egon ez dago kezkarik.
Guggenheimeko zuzendaria une batetik bestera etorriko da, eta piskolabis bat prestatu diot. Piskolabis? Bai. Badakik, Txirri, nola esaten den inglesez piskolabis? Nola? Katxalin. Katxalin ez, Katerin, esaten da. Eta ze, katxalin edo katxerin esaldire egoalak. Azken batean, biak jaketekoak. Tira, hori merienda askaria egongo da. Egongo da, orain ekarriko dudalako. Isiar, lagunduko didazu dena ekartzen? Bai, noski. Mirri eta Txirritoren entzun ondo, hemen jende asko dago, nuke nahi, inor nere kuadrora etortzerik. Oso baliotsua baita. Guazen, Isiar! Txiribiton, biok hemen, zaintza le. Ea, abetxe. Txiribiton, nao konforme. Gutxitren museo hori zer da oso famatua eta oso garrantzitsua, ez da? Bai. Hor, ezin du Txirriren pentsamentuak bakarrik asaldu. Ez, hor asaldu beharrik Txirri, Mirri eta Txiribitonen pentsamentuak. Ez duketeritzen? Bolio, pentsamentua, filosofia, ea, iretzat zer da munduan dagoen gauzarik importantena. Ja, badak zer izango den, Kusten, janaria, txorizoa, orduan, gure pentsamentua kuadroan agertzeko, txorizoak kuadroan agertu beharrik. Horixe, Arki. Hau duk estetika egokia, Txiribiton. Txoin, zerbait falta duk. Zer egiten da txorizoarekin? Ogitartekoa bai, baina hori bulgar xamarra duk museo baterako. Beste zerbait finagoa? Arrautza pila, tortilla, txorizo, tortilla. Txiribiton, bizkor, arrautzak. Nondo da arrautzak? Ea. Arrautz batzuk, babi eta iru. Ea. Sora, Bita. Arki utzi diago, Txiribiton. Zer? Arrautzik abegratu baituk? Lasai, Txiribiton, kuadro hau saltzean lortuko dugun dirutzarekin, nahi adina janani erosial esango dugu. Zerbait falta? Zer, Txiribiton? Mesedez, inspirazioa. Ederki onda pentsatua. Ziudadeetako perretxikoa. Horixe da. Gibel urdina urbanoa. Txakurkaka. Horixe, Txiribiton. Ederki prestatu diagu. Azken batean, zer dira gaur eguneko iriak, etxerraldoiak, zaratak, automobil mordoa, estolak, eta xakurkak aplastak. Txiribiton, artista handia bai. Eskerrik asko. Haze kuadro polita. Ze artista dan. Barkatu, ez zaitu ustat ikusi eta. Ze polita dana. Zua zara putipen museoko horrezkariak? Neu naiz, Miss Clinton. Clinton ta xamarra, ez? Gustatzen gure kuadroa? Gustatu bakarrik ez. Hau zoragarria da. Hau da, linuragarria. Bueno, Txirri hau artista bat da, Ez dakit, baino, ikusten aldezue, nola ikustean, hemen estresa, iriaren estresa eta txoizuak?
Txoizuak? Bueno, hemen ikusten da, animalia bakarrik txoizuak egiteko balio dutela. Kaixo, Clinton Andrea. Gustatu altzaizu? Txirri, artista bat zera. Bai. Bai, artista hundia, galanta. Bai. Eta zer da gehiena gustatu zaizuna? Argi dago? Txoizua. Txorizua? Oraindik ez duzu probatuta. Baina ikusten da, oso kalitate honekoa dela. Bai, eta txoizua bakarrik ez, eta kaka? Kaka? Bueno, eginten duen, ez dakit, hola simbiosi bat bezala iriarekin, eta... Txirri... Ez dakit, nola ordainduko dudan. Lasai, Andrea, nik zuentzako egin dudan lana izan da, ez dut dirurik behar. Txirri, baina gu bai, Gu bai. Eskerrik asko, Txirri. Bihotzoneko artista handia zera. Bihar etorriko naiz, eta kuadro eramango dut. Nahi duzunean. Bai, baina hori bai, ez ikutxu, Ez da ikutxurein, horrela bikaina dago eta. Bai. Gero arte. Agur. Baina zer arraioa egin duzue zuen bio nere kuadroarekin? Zuntzitua, apurtu, alperri galdu, kakatu egin duzue! Stop, Txirri. Esaldiok entzun tonton Andreari esan duen, Benetako artistak, Txiribiton eta biok, gaitu. Mirrita Txiribiton, baina ez olduzue ulertzen nik nire izenarekin ezin dudala hau aurkeztu. Hau ez da nire kuadroa! Ez da Txirriren kuadroa, baina bai Txirri, Mirrita Txiribitonena, eta horrek asko balio du, Bai, Txiribiton, baina txorixoak entzen badiok, orduan ez dut eraman nahiko? Ba, egia esan niri horrela gehiago gustatzen zaite. Txirri, gauza bat esango diat. Gutxi Gele museo hori guri bosta jola zaigu. Eta kuadro hori, kaka berri baduk, baina berehala kaka xar bat. Bai, eta txorixoa usteltzen zaietenean zer egingo dute? Horreati, lasai. Esai ustelduko guk jango dugulakoa. Aizu, badakizu. Kale gira! Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Lotu eskuak katea osatu, salto eta brinko sederki goxatu. Segi aurrera, orain atzera, makurtu altxasu biti pasa. Lotu eskuak katea osatu, salto eta brinko sederki goxatu. Segi aurrera, orain atzera, makurtu altxasu biti pasa. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Lotu eskuak katea osatu, salto eta brinko sederki goxatu. Segi aurrera, orain atzera, makurtu altxasu biti pasa. Lotu eskuak katea osatu, salto eta brinko sederki goxatu. Segi aurrera, orain atzera, makurtu altxasu biti pasa. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Gar, kakusinak zikinak,
txikitu egingo ditu, txirri-mirri eta txiribiton mozoloak, bai! Edo etxera bidaliko ditut zuzenean, beldurrak eta izuak jota utziko ditut, bai! Eta kaka egingo dute galtzetan bera! Erne Biarritze, orain nire gazteluko zainbariak aurkeztuko dizkizuet. Franki eta Draki. Goraka kusina! Eta goraka kusain zikina! Beldurgarriak dira ezta? Aspaldiko lagunak dira. Adiskide leialak, bai. Eta hiruron artean, sekulako triskontza, kalapita sortuko dugu gaur hemen, bai. Kontxo, badatoz hiru arlote horiek. Silikon, Kaixo berriro Biarritze! Azkenean iritsi gara gure gaztelu berrira, Bai. Nik nahiago nuen Biarritzeko hondartzara surf egitera joan, baina tira. Non ibili zarete, zuen zai egon naiz hemen. Egia esango dizut, non ibili garen nahi gogoratzen, Baina zu nun esaren ibili, dutxatik ez zara pasa, Hau zaila! Mirri, mesedez, errespeto pixka bat zor diogu, Biarritzeko agintari gorenari. Kontxo! Bai. Egia esan, gazteluko ikuilua garbitzen aritu naiz, eta horregaitik daukat txerri usain hau. Baina bestela ni oso andretxukun eta garbia naiz. Bai. Arraso itxiliton Gaztelu horrela baldin badago horrein zikina, ukuilua nola egongo den demontre. Bueno, txikito, iritsi da barrura sartzeko ordua. Egia da. Hemen dutzuk emandako giltza, urrezko giltza. Jopela txiribiton, gaztelu hau zaidak, bat ere gustatzen, ilun segok dana, Bai, oixe. Tira, leio eta ate guztiak zabaldu behar ditiagu, pixka bat aireatzeko. Zabaldu ateak, zabaldu leioak, eta zabaldu nahi duzuen guztia. Ni bere ala itzuliko naiz. Mirrita txiribiton, leku hau zoragarria da. Leku hau mitikoa da, historikoa. Hago isilik, mesedez, bale? Hau, ibezalagoa du, biak itxusi mortalak zarete. Arratsaldeon, txirri, mirri eta txiribiton. Ongi etorri kakazulo gaztelura. Hasteko, orio pari bat. Hain
altxorraren mapa. Mila eskerrik asko. Wow, haizue, miarritzeko guztiak hain itxusiak atxarete. Mirri, txiribiton. Begira, adizkide horrek eman diguna, altxor zahar baten mapa da. Vampiro itxusi hori, nire adizkide izango zuan, Nire ez bintzat, Mirri, txiribiton, ziur nago gaztelu honetan liburutegi bat egongo dela, ziur. Beraz, liburutegire hortara joango naiz, konsulta batzuk egitera, modu horretan mapa hau askozazte hobeto ulertzeko. Tira, geldi zaitezte hemen eta segin nator. Txiribiton, olio, hau ez du jatekoa. Kandela du, kandela. Txiribiton, nora hoa hain askar. Bai, jateko zera bilatzena? Itxoen pixka bat eta gero joango baitu elkarrekin? Bosa xola niri, Bosa xola, Dena joaten badira ere, Nik ez dauka bildurrik, Ez zaita xola bakar-bakarrik geratzea, Supermirri handiak ez dakiz zer den ikara, Nondik eres? Tira, honena izango da altxorraren mapa aztertzen hastea ondo iruditzen zaizue? Bai? Ederki ba. Ba. Ez dago inor, ez da? Ba. Bidaiari ergela. Gaizki etorri izan zaitez. Kakasuloko gaztelu zaharrea. Gaztelu zahar honetan orain dela milaka eta milaka urte txima luze bat bizi zen gaiztoa oso eta pailazoak gonbidatzen zituen bere gaztelu honetara baina bat bera ere etzen hemendik bizirik irten. Babolio! Zeabil piura barregarri horrekin. Jatekorik ez duke zer aurkitu, eta hori aurkitu behar. Pelaz, erki jarra dior eta irakurtzeak txintxo, altxorraren mapa. Noski, ez du eser ikusten, noski, alderantziz daukat jarrita. Hori bai. Ez du eser ikusten? Kandela piztuko diat. Hobeto ikusteko. Ea bada. Ea ba. Hasi irakurtzen, txiriton. Zer? Kandela?
Moitute dan? Nik iztea moitu, Pela, txiribiton xoa bolio izen. Ja, atorrona eta hemendiko beti ikusiko du. Bizko. Ja. Ea, segi irakurtzen mesedez. Nahi. Bai. Horixe. Txiriton, nik ez diat kandela mugitu esetz, Ikusten? Ikeres? Ai, ama, orduan, nori izan da? Azkenean bai, kakazuloko espirituen atzaparretan zaudete. Gora kakusa izikina. Eta gora bere Andregai kakusina, gure erregina! Ondo, Franki, ongi draki! Bizeko utzi ditugu, orain hirugarrena falta zegu, eta gero, sekulako festa egingo dugu, bai! Guazen, xega mani! Izkier, aztoratu nator, ez dakizu ze gauza piloa jakin izan dudan liburute dian. Begira, dirudienez, gaztelu honetan bi monstruo beldurgarri bizi omen dira. Franki eta Draki, egia da? Bai! Eta gehiago. Ba, ez dakit jakingo duzuen, entzun, ez dakit jakingo duzuen, ba, kakusain gaiztoak orain Andregai berri bat duela, kakusina izenekoa, ez da? Ba, begira, ez irakurrian izan du denez, gaztelu honen jabea da kakusina, bai ala ez? Bai! Aizu, gauza bat. Orduan, lehen auzapezaren papera egiten ari zen emakume itxusi hori, etzen bada bera izango kakusina. Bai! Orduan, ez daukagu denbora galtzerik. Zaudete. Txibiton, etorri, ez galderarik egin, meserez. Obeditu nik esaten dizudena eta kitxo. Tira, hartu hauek. Esango dizuek gero gertatu da, baina oraingoz zaudete isilik eta esan nik egindakoari kasu egin. Beira, ondo astindu hauek eta prestatu. Eta isilik hongen entzun. Astindu. Zuek izango zeratze, festa horretan gonbidatu nagusiak. Mirri, Artinero! Mirri, dale fuego! Txiribiton, bukatu festa honekin!
trulalai, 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 Alza Felipe, trulalai, trulalai. Pello buru solia data eltxoek eltzen diote ama betik jandabi jantzitxanoa arlote. Tiri, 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 jo. Katezainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa. Pello buru solia data eltxoek eltzen diote ama betik jandabi jantzitxanoa arlote. Tiri, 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 jo. Katezainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa. Alza Felipe, trulalai, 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 Alza Felipe, trulalai, trulalai, Alza Felipe, trulalai, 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 Alza Felipe, trulalai.